Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea eta mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista. Eta gaur irakatsiko dizuet erosketetarako eta beste zenbait gauzetarako poltsa hau egiten, plegablea da oso, gustatzea espero dut. Poltsa plegablea egingo dugu gaur, horretarako bi pieza berdin behar ditugu, 50, bider 28koak egin ditut nik kasu honetan, tamaina zuek nahi duzuen bezalakoa egin dezakezue. Orain, josiko ditugu poltsaren bi lateralak eta poltsaren bajoa. Horretarako orratzekin lagunduko naiz, zentzu honetan jarriko ditut orratzak, orratzen gainetik josteko eta makina ez apurtzeko. Josten hasiko naiz orain, zentimetro batera, puntada normalarekin. Bukaera hauek txukunak izateko, orain egin behar dudana da zigzag puntada aukeratu eta sobreilatua egin. Badugu ja gure poltsa guztia sobreilatua eta txukuna, eta orain sortuko ditugu gure izkinak. Izkinak egiteko modu honetan tolestuko dugu, puntada hau, puntada honekin jarriz, eta 2-3 zentimetrora zuzenean pasako diogu puntada bat, despunte bat. Hauek dira guk sortu ditugun izkinak. Horrela, fondoa ematen digu gure poltsari. Dobladillo egiteko, lehenbizi, zentimetro batera tolestuko dugu, pespunterik eta ezer pasagabe, eta gero, 4-5 zentimetrora. Eta hortik izango da, pespuntea pasako diogun tokia. Badugu ja gure dobladillo egina, eta alde batera utziko dugu poltsoa orain, gure hartzeko, gure asak edo prestatzeko. Asak egiteko horrelako bi pieza prestatu ditut, 60, bider 6 zentimetrotakoak. Orain egingo dudana da zigzag puntadarekin josi. Erditik tolestu ditut. Asa jartzeko egin dudana izan da poltsoaren erdia bilatu eta kosturatik 6 zentimetrora marka bat egin diot, alde batean bai bestean ere, eta asa jarri dut. Orain josteko prest dago. Ikusten duzuen bezala gure poltsaia josita dago, gure asa jositak. Lauki zuzen bat egin diot eta X bat barruan gure asak reforzatzeko eta indartzeko. Orain botoia markatuko dugu eta botoia lotzeko sokatxoa edo goma. Botoia markatzeko poltsaren erdigunea bilatuko dugu, kosturarekin jarri eta alfiler batekin marka egingo diogu.
Nik erabilitako oiala oial zar bat zen, mantel bat, zuek erabili ezakezue maindireak, alkandorak eta edozein oiala birziklatu poltsatxo hau egiteko. Erdigunea markatuta dugula, 6 zentimetrora botoia markatuko dugu eta 16 zentimetrora botoia eusteko soka.